emeretzi auzi beratuen izenean, eskerrak eman dizkizuegu, eta era berean, gu jasotako elkartasun osoa ekaitzi helarazi nahi diogu. Aiararrok ere, ekaitz etxean nahi zaitugu. Duela 9 urte, Laudioko plenoan, ilegalizazioa salatzeagatik, urtarrien 23an 19 auzokide epaituko gaituzte Madrilgo entzutegi nazionalean. Ekaitz kartel batzuk jartzeagatik espetxera eraman nahi dute, eta guri 98 urte eskatzen dizkigute paper eta txilibituekin protesta egiteagatik. Gaur hemen jasotako matriuska, gure eskualdean, epaiketa politikoen zain dauden herritarren artean banatuko dugu. Era berean, datorren larunbatean urtarriak 21, Laudiora etortzeko gonbitea luzatzen dizuegu. Bertan, eskubide zibil eta politikoen aldeko elkartasun egunean parte hartzera gonbidatzen zaituztegu. Eta, agurra bertzotan egingo du. Askotan gozatu dugu ekaitzen bertsoekin, eta askotan ekaitz brometan bertso bat eskatu dit, eta ni ez naiz bertsolaria eta ez dakita beste, baina, bueno, zehoz ere prestatu dugu. Beti adarra jotzen zure bertsoekin, gure bizitza laituz irrifar batekin, jakin ezazu ekaitz gaudela zurekin, etxean nahi zaitugu libre eta gurekin, etxean nahi zaitugu libre eta gurekin.